Arratsaldeon. Arratsaldeon, izan ongi etorri, eta eskerrik asko. Benetan, gaur hemen izateko tartea hartu duzuelako beti da plazerra, leku eder honetan, izateko, ikasteko, entzuteko, gogoeta egiteko, aukera izatea. Eskerrik asko eskaini diguten aukera honengatik beraz. Kultura programazio, Bidebarrietako kultura programazioaren barruan ohikoak izaten dira honelako topaketak. Maiztasun finkoz edo aukera denean, idazle parea, aukera denean hiru ere bai, elkartu egiten dira eta bertso saioetan bezala gaia emanda jarduten dute. Gaia batzuetan oso zehatza izaten da. Gaia oso zehatz ematen zaie parte hartzen dutenei. Beste batzuetan irekia izaten da. Eta nik esango nuke gaurkoa irekia eta ez bakarrik hori. Ambiguoa, aurre esan ezina eta beraz oso iradokitzailea ere badela. Gaurko solasaldiaren izenburua idazle baten azken eleberria da. Bai? Izenburuak nolabait esatearren bidegurutze batean jartzen gaitu. Eta saio honen protagonista diren bi idazlei eskaini nahi diegu bidegurutze hori. Auskalo, nondik aterako zaizkigun. Izan ere, azken horrek adira gutxienez bikoitza izan dezake. Lehenak bi idazle hauek argitaratu duten eleberriaz hitz egingo dugula sugeritzen digu. Azkena, kasu honetan berria litzateke. Kalera atera duten azken lan hori. Baino, izan dezake azken hitzak beste adiera bat. Eta idazletako batek behintzat esan du, ura ere azkena dela. Bide baten amaiera edo iradokitzen duena. Bi adiera hoiek beraz, bi harimutur hoiek txirikordatzeko eskatuko diegu. Zuek nik bezain beste ezagutzen dituzue eta badakizue seguru nago bat egingo duzuela nirekin. Mailan bi erraldoi jarri ditugu lekuari dagokion bezala. Eman zaigun denboraren erdia baino gehiago behar izango nuke aurkezteko beraz, ez dugu iruditzen baldin bazaizue denbora alferri galduko. Ongi ezagutzen duzue zergatik diogun bi erraldoi direla. Edozein kasutan, labur-labur, bina aurkezpen, sui generis esan dezagun. Andu Lartxundi, Angel izenez jaioa, Orioko Andu baserrian. Irakaslea, filosofian lizentziaduna, idazlea, kazetaria, zinegidoilaria, saiakera egilea, haur eta gazte literatura, novelan, ipuin, askotariko iritzi pieza eta biografiak idatzitakoak. Klasikoak dira bere lanak eta klasikoen artean leku propioa du. Eskerrik asko, Angel gurekin gaur izateagatik. Joseba Irazu, Astiazun jaio zen, baino idazleak berak esana da, Bernardo Atxaga Bilbon jaio zela. Joseba ona etorri zen ekonomiako ikasketak egitera eta bertan lizentziatu zen, Bilboko Unibertsitatean, bai ondo esan dut, garai hartan Bilboko Unibertsitatea esaten zitzaiolako Sarrikoko eskolari. Gero Berdez liburutegian eta garai hartako literatura giroan Atxagaz erditu zen. Handik aurrerakoak gutxi edo asko ezagunak dira eta duela oso denbora gutxi bere azken lana eman digu. Etxeak eta Hilobiak izenburu duena. Eskerrik asko, gurekin izateagatik. Eta hortik hasiko naiz, iruditzen baldin bazaizue. Esan duzu, idatzi duzu nobelarik konplexuena dela eta azkena izatea nahiko zenukeela. Hori entzundakoan piztu zitzaigun saio honetarako gogoa eta beraz hortik tira egingo dut, denek buruan duten galdera nik egingo dut. Azkena, zergaitik? Arratsaldeon. Ondo entzuten diazue? Ez. Ez? Hau jarria daukat ba, baino beto, bai. Horrena esan behar dut hori novela konplexuarena, hori da sekula esan behar ez den gauza bat, ez? Idazle batek bere novela konplexua dela itortzen duenean, editoreak beretzean oihu egiten du lehioa ateata.
Alegia gaur egun konplexutasuna ez da inola ere doai bat, behintzat ez da, esango nuke gizarte mailan doaitzat hartzen, eta behar bada, zehaztu inbarko nuke, ne asmoa zein izan zen, bakarrikan hori zehazteko, ez, konplexutasunarena, beti esaten dut, nahi izaten dudala, ez dut esaten lortzen dudani, baina nahi izaten dudala, geranio moduko batzuk egin, ez. Zuek, zeu asko ezagutu juzue geranioak, zuen etxetan, eta geranioak badakizu, izatez, lore nahiko soleak dira, eta nahiko harmonikoak, baina giratu eta lurra, geranioren lurrari, euskarriari, begirezen badin badugu ikusten dugu zeituan badala sekulako katramila zain eta erdi zain eta izpiz betia. Nik uste dut, nire helburua izateke beti idazten dudana, izatea harmonikoa da garbila, naiz eta barrun euki alako katramila bat edo alako zain sare bat ez. Bueno, hori aipatuta eta nolabait hasi behar non izketan ez dakit nundikan heldu egiten diazun galderari ez. Itxura batera guk esaten ditugunak, geodia garrangak, amuak bezalakoak ez, handikan harrapatzen gaituzte. Azkar esan da, eta nire esperientzian arabera, idazteak neurri handi batian inguruko presioa onartzia eskatzen du. Edo behintzat nik ala bizi izan dut. Inguruko presioa biztan da alde guztietatik. Euskal Herria nabarmenena aipatzeko hizkuntzaren aldetik. Beti egon da presio bat. Eta hasi nintzenean bezala orain, berroi eta gehiago urte pasadien ontan, oandikan ere alako hitz batzuk jarri eta segituan badator aldamenean laguna edo ezain laguna eta esateizu ez hitz hau, ez da egoki hitz hau gaur egun ez da erabiltzen hitz hau ez dizu inork ulertuko eta bar. Hori bakarrik adibide bezala jartzen du, zatik beste ne ustez hizkuntzetan eta hizkuntza zabalduenetan hizkuntzari buruzko presioa ez da hain bortitza, hemen ikaragarria izan da, ikaragarria. Historian ikaragarria, 19. mendean ikaragarria. Leztxondik ni paino beto daki, esate baterako Lizardi batek edo belaunaldikoek zelanak egin behar izan zituzten inguruko presioa arintzeko, idazteko orduan, ez izateko esate baterako hori, puristak edo garbizaleak. Baina, hizkuntzari buruz bezala presio handia dago zer idatzi eta esana daukat forma besteak direla, generoak besteak direla. Hori da, novela idazten da, inguruan presio bat daukazulako. Ez dut esaten hori berez inola ere kaltegarria danik, baina onartu behar da zer duen presiotik eta zer ez. Eta esate baterako novela bera, baina hizkuntza alde batea utzita, novela bera presio horren emaitza da editore guztiak, munduko editore guztiak esango dizute, naiz eta esate baterako obabakoak ez izan urrutitik, ez izan novela bat, editoreak esango dizu, ez pare azalean jarriko deun novela, edo anobel, zetik hartara jendeak erraxago hartuko du, erraxago erosiko du, ez? Arrazoi komertziala direla merillo, hobe da novela idaztea, ez? Orduan, geho zehaztuko dut, nahi baldin badezu, baina nire ustez, novelak eta beste literatura eta Lertxundik ere esango du berea, idazten aigean bezala beste gauz asko gelditzen zaizkigu bidean, eta beste alegin asko gelditzen dira zapuztuta, ez daukazolako denborarik horretarako, edo egiten dituzu gauzak, haur esan beharra dago, nire kasuan nire, ze bestela jendeak oker ulertzen dit, nire kasuan nire egiten dituzu gauzak, eta zapuztu itez, ez doaz inora, ez dute inolako erantzunik, ez dute ez da, inork ez ditu haintzat hartzen, ez zuke indako hainbat eta hainbat lan.
Eta berba da, hau esan nik ez, batez ere Bilbo, bueno, lertxundi nik uste Gipuzkoa aldeago egiten denik, eta ni berriz Bilbo aldeago egiten dene burua. Bueno, hau esatea Bilbo arregare jaingo da, baina egia hundila da, nire lan batzuk, ezagunak izan dian bazela, beste asko, ez dira inun agertu ez, eta hainbat lan egiten duzunean, presioa sortzen da, baina modurik gogorrenean, eta hori da, inor ez dela joaten, zuk egindako ikustera edo entzutera. Oain ara 15 bukatzean iko, nire sarrera bestela, baina ez ditut datuakin hitz egin beharra daulako, oain ara 15 ez da. Tolosa batean, aktore batek eta bilok, hitzaldia Euskal Literatura Zaharrari buruz Martuteneko kartzelan izeneko irakurreta egin genuen, eta joan zian 17 persona. Eta 17 persona horien artean, aitortze barra dut, behatzi esango nuke etxekoak ziala. Lehen guzu getzianak, lehen guzu txikik. Bueno, orduan esan nahi dut, hola zabiltzala, zukalde batea, ondo egitxe dituzu, lan esango nuke kanonikoak, alegia presioari erantzunez, presioa onartuz, eta presio horrekin nahi duzu zerbait egin, baina bestaldea, zapuztu itezea, eta arrotu itezea, eta esate duzu, nola. Beste lanoik inork aintzat hartzen ez ditunak, aixek egingo izkianik. Eta horretik ere, esate duzu, hor konpon novela, egingo ditut, hori, 17 persona, bueno, espedero dut lagunak etxekoak, ugaltzia eta behatzi baino gehiago gutia. Bueno, segizak, lertxunde. Etxekoak edo familiakoak zaretenak ere ongi etorri atziate, Behatzi baino gehiago badira behintzat, gaur, ez da lehiaketa, baino biztan da interesa ontaz menupein badela. Lertxundi jaunak ere badu azken liburua, eta nik dakidala behintzat, hitzaren lehen adierarekin, hau da. Plazan jarritako azken lana, itzuliz uso begiak. Alberdaniarekin, itzulpen gintzaz gogoeta egiten du, literatura tailerretan maiz erabiltzen dituzun gaiak txirikordatuz. Beti galdetzen zaizue, azken lanaz, berrienaz, Bernardo Casaldo digu aurrekaria zein duen, eta beti, behin bide horretatik abiatuta, galdera egingo nizuke, Angel, zenbat idazle hoi ezagutzen dituzun, ze behar bada jendearentzat ez da oso kategoria ezaguna, ez dakit baten bat ezagutzen duzun, edo nola irudikatzen duzun idazle hoia izatea. Bai, ezagutzen ditut idazle hoi batzuk nazioartean oso ezaguna direnak, Philip Roth kasurako, baina etxekoak ere bai. Neri oso unkigarria egiten zait, eta bestaldetik dramatikoa egiten zait, Jon Etxaideren kasua. Ze Jon Etxaideren kasua, Euskara Batua etorri zenean, Jonek bere burua galduta ikusi zuen. Ikusten zuen, bere obra osoa, halako alegin egin zuena, nolabait Euskara Batu batean edo zeraketak ero, euskalkien parte hartza handi batekin, bere estilo propio bat eraiki zuen, eta bere ala somatu zuen, Euskara Batu oraindikaren martxan abian jarrietzen garaian, edo orduntxe abiatzen hasita zegoenean, somatu zuen, bere obra geldituko zela galduta. Eta hasi zen, abandonatu zuen erabat idaztea, eta hasi zen Euskara Batuan jartzen. Baina Euskara Batuan jartzen, oraindik ere praktikoki bidean ez zegoen kontu bat. Bere Euskara Batu bat asmatzen, baina nolabait bere obrari iraunkortasun bat emate aldera. Eta niri dramatikoa egiten zait nola azkeneko urteak ez idazteari utzita, baina bai idaztea zuzentzen eta zuzentzen nolabait gerorako ere gelditzeko asmo horrekin.
Eta horregatik esaten nuen dramatikoa egiten zaidala jardun hori. Laguna izan nuen baitere azkeneko urteetan, zarautzen uda pasatzen zuen eta Carlos Claudio Rodríguez poeta, eta tratu handia izan nuen azkeneko urteetan, eta jakingo duzue, 19 urteekin Espainian orduan zegoen poesia saririk importanteena, zerak lortu zuen El don de la ebriedad, eta hain zuzen ere, doai horrek eraman zuen gero, bizitzaren azken aldera ja gai ez izatera. Nolabait, zerak, ez hori bilatuta, baina bai, zerak bihurtu zuen orditasunaren doai horrek bihurtu zuen nolabait, zerak, ez zuen posible ja idaztea. Eta nolabait bere bizitza zigortu egin zuen modu horretan. Eta berak esaten zuen, eta esaten bai, berak halako poema batekin ari zela, eta bazituela 3 bat edo 4 bat poema buruan Zarautzi buruzkoak, ze baditu Zarautzi buruzkoak, behin ere esan da Zarautzet, baina gora bera, itxasoarekin zer ikusia duten gora bera guztiak bere poemetan, Zarauzkoak dira, ze 40 bat urte egin zituen bertan uda pasatzen, eta etzan gai. Eta gainera, galdetzen baldin bazenion, idazle bati gainera da galdere bat egin behar etzaioena, baina ni lekukoan nintzen nola bate paino gehiagoak, zarauztarrak ¿qué estás trabajando ahora esaten ziotenean, hori da galdera bat idazle bati sekula santen esan egin behar etzaioena, nire ustez bintzat, nire asko azarretu. Dezer oso jartzen nauen galdera bada. Eta berak esaten zuen, lo he abandonado. Baina etzan posea, lo he abandonado o me ha abandonado, baina ezerak. Eta hori zen bigarren idazle oi bat. Hirugarrena, Getariaga, Mikel Lasa, ja aspaldi lagata dauka idaztea, oan pintatzen du, pintatu baino gehiago marraztu egiten du, gauza oso finak egiten ditu, eta bar, eta irakurtzen du asko, eta ingelesa lehen ikasle garaitikan zekien apurra, erabat, murgildu zen ingelesa ondo zeratzea ikastera, eta batez ere, Shakespeare ingelesez irakurtzeko. Beste, hainbat jende handik egin duen bezala, guk ere badaukagu, ikasi zuena eta sakondu zuena ingelesa, Shakespeare jatorrizkoan irakurtzeko. Baina, idatzi ez du idazten. Idazten baldin badu, bere buruarentzat, eta ez esaten dugu beti ere idatzi, publikoarentzat idaztea, noski jakina. Eta laugarren kasua da, idazle gazte bat. Oso ona, eta oso obra laburrarekin eta oso epe laburrean sekulako oihartzuna jaso zuena bi Euskadi saria hartutakoa eta bar, Joki Muñoz. Eta ni berarekin ez aspaldi gotetan, baina iturri honetik dakit, ez duela esatxora jakin nahi literaturarekin. Eta euskal literaturarekin, eta literaturarekin ez duela esatxora jakin nahi, eta bat, esaia beretzat hori desagertutako mundu badala. Iturri honetik, kazetariek esaten duzuen bezala. Bai. Gehitu nahi nuke, Lersondik esan duenaren hildotik, eta da, zu gaipatu dituzu Angel, alde batetikan Claudio Rodríguez, eta bezetikan Jon Etxaide, eta nik uste dut oso eguki dela, bilen kasua eta bilen egukiera konparazia, zatik, begira, egia da Claudio Rodríguezek utzi zion, eta baina bere poesia eta bere poemak, bere itzala ikaragarria da, eta bere herriak, alegia Zamorak, zaintzen du ikaragarri. Eta inor, zueta ikute maldin bada Zamorara, azaldu da dila hango liburutegian, provintziko liburutegi zoragarria, eta ikusiko du zer dan poeta baten presentzia, urtero egiten die, poetaren inguruan sekulako irakurketak, hitzaldik eta argitalpenak, badakik. Orduan esan nahi dut, lehen aipatu dugun hori presioarena edo atmosferarena, eta baita ere ikus daiteke gero ere, alegia idazleak utzi eta gero ere, nola jaso duen gizarteak, edo gizarte horretan agintea dutenek, nola jaso duten
obra bat, Jon Etxeideren kasua, bada kontrakoa. Inork gutxik hartu du aintzat, eta ganea, gezki portatu gea, behakin baita bere irakurliak ere, ni neon itartian, nik goazen dut oso ondo, ekonomia ikasten arita 3. urtean, etxaun irakurri nuela, kostata, irakurri nuen, da oso liburu ederra, eta netzako garrantzia ondikoa, gaina orduan, iatzeuel zer, euskaraz irakurtzeko. Bueno, orduan, alare, ni ere, izan behar bezain prestua, eta orduan, oso gutxitan aipatu etzaide, o aipatu dut, bere egunkarik, bere egunkarik ere, bere eguneroko alegia, baita ere, hor ze irakurria badago. Eta, oika aipatu ditut, baina alegia, alde batea da, gu gere, bontan ez, gure orainean edo, ze egokieran gauden, da, zer egin nahi dugun, ze gogo dugun, eta, hoi dana, baina bestea da baita ere, gero gizarte batek, ze jasotzen duen, da ze zun jasotzen. Jon Etxaide Euskal Herrian aipatu dugu. Nik ne buru bai galdetuko nioke, eta Kepaltonaga ikusten dut hemen, iparraldeko idazleak, esate batako Pierre Saintziart, ne ustetan oso liburu eder bat egin zuen idazleak, hartzen du, jasotzen du Euskal Herriak Pierre Saintziart, naiz geho bala aritu Euskal Herriak bat dala eta bar. Ez, eta esango nuke, beste jende asko, ezakit, ez da jasotzen, ez du, nik esatea, ez dakit, igual tontakeria da, baina nahi askotan, nola esan, alako egonezina sortzen dit, ikustia ze gutxi jasotzen dan, eta honekin bukatuko dut, egindako gauza ona Euskal Herrian ze geizki jasotzen den, eta zenbat zapuzten den egindakoa. Adibide txiki bat bakarrik jarriko dut, ez adibide bat, baizik eta ez da oaingo pensamentu bat. Egin itun, oain dara urte pare bat, egin izkian, zeruko kronikak. Zerua joten izan haste bukaran, da orduan zeruan ibiltzen izan, da zeruko jendia egin hitz egiten, da tartean ikusi nun nola ez Aita Bilasante, imaginatu, Aita Bilasante zerua jondara. Orduan Aita Bilasanteki eraman inun antxe, aireportu, esatezun purgatorioa zala, eta zan, alako aireportu batien ezakizu garraio ez, maletak eta jasotzen dien gune horretara. Ikusi nitun, zeruko ze hortan, milaka maleta dena betetan, bueltaka, eta galdetu nio Bilasanteri, aizuta, eta zer dago maleta hortan? Eta esan zian hor, euskaraz idatzitako eta egindako gauza ederrak daude. Abai? Eta orduan, zer dara eta daude hor bueltaka? Eta esan zian, ez da inor etortzen, horien bila. Uste dut, egila dela. Presioa zama, kanpotik etortzen den zama bat ere bada, baina gero idazleek ere izango dituzte, langintzan, bere mamuak. Gogo eta pixka bat egingo dut, ekarri dut literala zuk idatzietakoa, Angel, 2017ko apirilaren 17an, orduntxe argitaratu zenuelako, eguneroko jardunean urte desiente pasa eta gero berrian azken zutabea. Eta han, galdera bat egiten zenuen, niri behintzat gaurkorako oso egokia iruditu zaidana. Eta hau esaten zenuen, bizitzaren parte ditut zutabeok, galdera batek kitzikatzen hau. Mundua estutzen ari naiz, ala mundu zabal, aske, arnasgarria bilatzen eta eskaintzen nabil nire eguneroko lanean. Eta amaieran hause, nekeak, errutinaren zitsak, errepikatzeko beldurrak faktura ordain ezina pasatu aurretik agurtzen zaituztet. Zor nizuen hainbeste, ez adiorik. Zutabegintzari aplikatzen zaio, literaturari ere bai, horiek dira, idazle baten mamuak, mamu horiek barne presio horiek eraman dezakete, nolabait... Beti daude zera horiek, mamu horiek nekea eta zitsa jateko eta errutinaren zerak. Literaturan ez dago gauza okerrago horik errutina baino. Gertatzena da, kasetaritza eta kasetaritzak eguneroko zutabe batek eskatzen duen disiplina,
Eta ni tonto xamarra bani naiz, eta nire buruari jartzen nion, eta beti jarri izan dut, zeraken eguneroko lana egin dudanean, nire lanak ere egunkaria bezala egunerokoa behar zuela izan. Nolabait kazetariek sentitzen duten tensio bera ere nik ere sentitzen dugu, nire buruari sentitzeko. Igual, zutabe bat idatzi duzu, baina zutabe horrek ez dauka, zer ikusi irakurleak ez dio igual ikusiko pertsa egunerokotasunarekin, edo aktualitatearekin, eta baina nunbaitetik irten da aktualitate hori, eta batez ere, zuk burua tensioan eukitza goizean, zutabe idazterakoan, gaur munduan ze gertatu da. Eta ez, zuek ofizioan ala deitzen diozute, frigorifikoan gordeta, osgailuan gordeta eduki, ez dakiten hogei, 30 bat zerak, hori nik egiten nuen, nora baitera joan behar nuenean, 5 edo 6 egunetarako eta barez. Eta orduan, 3 horiek dira. Zerak, arazo handiak idazle batentzat, baina gero beste bat dago, zera kanpotik datorrena, eta kanpotik datorren hori horrek behartzen zaituena eta da autozensura. Eta gaude oso garai arriskutsuetan, politikoki zuzenaren da dana onkeriaren izenean eta bar, eta ezin da kritika egin, edozein gauza kritikatzen baino, sakralizatzen ditugu gauza batzuk, eta orduan sakralizatzen ditugu neurrian haiekin sartzea, neikoa da zerbaitean hori adibidez, Joki Muñozek hori pasea du eta sufritua du, eta gure sufrituak gea, edozen gora beragatekan da desadostasunak izaten dira nagusiago egiten dezun guztia baino. Eta desadostasun zera bat edo puntu kritiko batek onda dezake zu egiten ari zen lana. Hontaz, baita ere, asko zekien Gabriel Arestik. Egoera horretan, egoera hori areagotu egiten da gurea bezalako herri txiki batean. Denok elkar ezagutzen dugun batean, ez dago herri txikietan bizi baldin bagera endemaz, Bilbon, oso desberdina da Bilbon bizitzea, niz sekulan zan da bizi izan, baina imaginatzen dut oso desberdina dela. Eta zure lan literarioa Bilbon egiten jatutea, edo Zarautzen eta joaten baldin bazera Zarauz baino herri txikiago batera, areago du egiten dela. Eta horrek dinamika, arazo handiko dinamika. Ez dago, sentidu horretan, kritika libre bat lasai egiteko aukerarik berehala sortzen dira fronteak. Baina ez da, adierazen nahi nuke oso garbi, kontuak nolabait gure mentalak direla, eta ez direla laburbiltzen politikara. Leheno Bernardok esan du, hitz bat edo. Zerbait gaizki edo zerbait norbaiti gaizki iruditzen zaiona, eta orain dikan ere, nik parra egiten du, Zarautzen segitzen dute, segitzen dugu, Eliza funeral batea joan, eta Agur Jesusen nama kantatzen, eta zaharrak, observatzen ni baino zaharragoak, orain esan behar dut, leheno garai batian esatzen dut, bigarren partean esaten du, birgin, berdingabea, birgin paregabea, bilak aitzeituten izarautzen, eta gero honetxin azazu, bedinkan azazu. Eta da, garai bateko, euskeraren zerak gora berak, ez dakit, Elizaberen garaitik igual, etorriko ziren. Eta horiek horrela ibiltzen dira burrokan elkarren artean. Eta ez da hori bakarrikan, Eliz giron ezatu litezken jarrai daitezken pistak. Beraz, kontu hauek ez dira bakarrikan gora bera politikoak zuzenean, ari naiz asko zure zabalagoa. Eta ni asko kezkatzen hau, politikoki zuzen horren itzaluzeak, eta gero horrek guri, ez dakit Bernardori pentsatzen dut baietz, egiten dizula, nahi ez dezula ere, beti ere oinak lurrean eta prudente. Adibidez, azkeneko liburuan, gauza batzuk idazterakoan, eta denetikan agertzen da, baina Bernardo nahiko ez daken zorrotz jardun du, ez da lehen da bizeko aldia, baina jardun du gai horri buruz, baina ematen du garai hauek libreagoak ditugula, baina kontuz.
Zea, beti postdata jartzearen da, bueno, eskura datorrelako, izu bat hola esan nahi nuke, gila dela eta ne ustez gila esatia, baina ez gila esatia alako, ez dakit nola esan, munduaren gora bera, arriskoan jartzeuten gaiei buruz, gai, esango nuke, etxekoi buruz, esate baterako, seme alaba eta guraso harremana, edo jendearen harremana, lagun artiak, eta barro. Maila, egila hori da nire ustez, aldi bere, zailena, ia zinezkoa iruditzen zait, eta alde horretatik askotan pentsatu izan dut hizkuntza ez dela, zea baino, egila ez esateko erabiltzen den estaldura bat, elkarri minik ez egiteko, esate baterako ez. Eta aldi berean hori esan da, pentsatzen dut, eta askotan idaztean da nik uste seguru, ikire emaztea, idatzi goenean, askotan impresioa da literaturaren balioa injustu hori dala, esaten diala egilak, egile bakoitzak esaten ditu bere egilak, eta irakurleak, ua irakurtzean pentsatu, behira, hau sekulen unik verbalizatu, baina hau gertatzen zain niri. Nik uste hor dagoela, ne ustetan, literaturaren, eta askotan egi horiek esaten ditugu, ez dira oso egi handiak, ez dira egunkaritako egiak, edo ez dira interneteko salaketa egiak, milioika, beste askotan dira hori da, esate baterako hori, famili barruko, gai bat aipatzeko, famili barruko gora berak, eta hor da mundu infinitua da, hor literatura ne ustez, aurki daitezke egila, jendeak aurki daiteke bere, adibide txiki bajarriko dut, lehen hori jarri dut, eta entzun zen duteno barkatu, baina beti pensatu izan dut Rousseauren konfesion, Aitor horrek, ez? Hori irakurri zutenek, bere garaian 1800 da. Ni uste, hankaz gora, atzako zaurre eroriko zirantzatik, libururi irakurtzen hasi Rousseauk, eta hor nun segituan aitortzen du, gaur egun masokismoa deitzen diogun jarrera sexuala, hori aitortzen du, berak nolabait, bera nola joeiten baizioten txikitan, eta hola, handikan aurrera lotu zuela, asegina kastiguarekin, eta horrela, eta hori izaten du, bigarren horrialdean, edo, eta nik orduan pensatzen du, bideo hortatik anabitu eta barkatu bain, txolakari bat esango dut baina, orduan alako batean, konfesion hortan esaten du, badula lagun euskaldun bat, Altuna, eta orduan konbidatu duela Azkoitira etortzea. Eta pensaten du, beti eska zebilen ezkeo, pensatu zuen, lekuna litzateke legoela Azkoiti, hola jartzen du, bizitzeko. Eta ne hartian pensatzen nun, Rousseau, hoxe bestik ez zuen behar. Olako gauza kontatzen haitu, basokismoa da ez dakize, eta harun eta Azkoitin bitxino azpeitia. Orduan, esan nahi dut honekin, erabat guztiz ados nahota, nik uste esatako, esan badezaket, zure ere esan izun zuzenean, hor bere liburuan zu, hor barruko, hori gaitzaren inguruko, barruko alegia benetako, entzutea, irakurtzea oso lasaigarria da, edo behintzat hala izan zen nerezako, hoi dena mundu asko gelditzen dira kanpuan, ez dira aipatzen. Eta niretzako horren probai gaundina da, hori, interneteko salaketak denak diala gutxinez, klima da gaitxikinetakoa, ez dara dira. Agian eguneroko bizitzaren egileak horiek dira. Zailak eta literaturak ustet esan egiten ditula. Steinbecken esaldia datorkit gogora, ez da, esaten du idazlearen
lanarekin konparatuta hokei edo zaldi lasterkari batena egonkorra iruditzen zaiola. Nik uste dut metafora ederra dela, ez da? Askozaz ere oreka sendoagoa aurkituko lukela zaldi gainean doanak idazleak baino. Eta uste dut aipatzen ari zaretela barne eta kanpo presio horretan oreka, ez da? Baina, zerak, jokeien da kontu hori eta astuen da, bakatu zaldien eta zaldikarreren kontu eta honeko beto daki, gehiago daki, zerak, astoa eta zerak, asto bat hipodroman ipuin atsegin jarrekin, zerak, hasiera berari. Ze, iruipena daukat, esan duzuenarengatik eta irakurlea naizen aldetik, irakurle guztiei ahotsa jartzeko aukera dut nik, bildur pixka bat ere ematen duela, ez da, presioa, kanpo eta barruko presioa ere badelako idazleek sentitzen duzuen presio hori irakurleok ere jartzen dugu, ase ezinak gara, ez da, beti eskatzen dizuegu zerbait gehiago eta inkluso galdera egiten dizuegu, egin beharrezen galdera hori behin eta berriro egiten dugu urrengoa noiz etorriko den presio hori areagotuz. Izango da ere, idazleak berak barruan duen presioa lanari egiten dionean, oreka horretan, Gauza bat esan nahi dizut. Ia idazlea, esan barko litzateke Chestertone frantsesei buruz esan zuna, ez? Galdetu zuten ez iritzi zuen frantsesei buruz, esan zuen barkatu baino ez ditut danak ezagutzen, ez? Alegia, literaturan eta idazketan eta kasu asko daude desberdinak, eta Michelena beak esate zuen ze gauza da nau, 19. mendean eta nesek asko pentsatzen zuen Berlen eta lako poetei buruz, bizizienak Berlenek zaukan ez da zapatantzako ere, eta esaten zuen ez zaukaten ez da zapatentzako ere, eta alare izarrei buruz eta gauza poema zoragarrik egiten zituzten, eta esaten zuen Michelena, eta beza Camilo José Celak berriz, dakigu, esneman bitan bizidan gizon, ondionek Venezuelako pobreenei buruz idazten ditu nobelak, ez? Osea, esan nahi dut, idazleen artean ere, daude Berlenen hildokoak eta badaude Camilo José Celaren aberatsaren hildokoak, ez? Dena, esan dut, hemen Bilbon esatia uste zilegi dela, ze, ekonomia ikasi nunezkeo, beti Bilbora etortzen ezen guztitan goatzen ez, ekonomia ikasi nula. Aztu ite zait, baina gona etortzen ezenean goatu ite zait. Eta da, kontatu nahi nuke Leopoldo Maria Paneroren kasua. Nik uste gutxi izango diala, bea inork merezi badu madarikatu edo modit, hori da Leopoldo Maria Panero, eromenaren mugetan, eta abar. Baina, esaten dut, ne esperientzian arabera, gizon hori ezagutu nuenean, eta berekin lako tratabide bat izan, eta bar, zer zan ne ustez gai nagusia, bere desoreka guztiaren oinarria, ez zuela dirurik. Ez zuen dirurik. Ez zaukan bizibiderik. Hori da, txingurritarena eta txoritarena, nola zanua, ez txorita eta binolako zei. Eta hor ez zaukan dirurik. Eta nik, eta dirurik ez duzunean, desorek azkar iristen da, eta ez bakarrik zindezulako supermerkatuan, ez dakit, legatza erosi, ez da bakarrik hori baizik, eta gero da zenbat desaire eta zenbat mespretxu jasotze dituzu, hain zuzen ere pobria zehalako. Gogoan daukat, eta bukatze honekin, eta esaten dizut pixka bat aigea ontaz hartaz, behar du, baina telebista etorri guen, Espainiako telebista, berari programa bat egitea, eta eskatu ziaten laguntzia Leopoldoren lagun batzuk, eta Leopoldoren laguntzaile bezala ibili nintzen, azera zan eroetxetik, eta eukizuten Leopoldo, eta Leopoldo pobria bai, baina poeta galanta zan, eta zan oso buru ona, eta hola, eta zesan gizut, ia egun osua,
Eta hola. Eta ordu nahi esatezian Leopoldo Panero, esatezian, esaldiate ordaindu bihar. Zatik, behan nahizu, hartu eta bi kaja garagardo erosi. Eta orduan, guatzen naiz beti eta horrekin bukatzete. Baina da ikusteko zer dan pobre izatea, bueno, deno dakigu gutxi gora bera, baina adibide bat jartzeko poeta pobre batena. Orduan nik telebistako arduradunari, antzeonari, esan egire jo, nahizu, Leopoldo Mari Panero esateit, ia ezaldi zuen ordainduko, eta nik uste, egun osua dara mazue, beran ez eta bar. Eta guatzen naiz, Patrika sartu zula eskua, eta Patrikatik, zean bezala, azokan bezala, ateazu nola zea bat, bilete bat, ez oso ondila, eta hola, tak eskua eman zeion. Eta iritu zitzaidan, hain humilagarria. Eskale bat balitz bezala. Eskale bat balitz bezala. Eta, osan nahi dut, nire ustez, gure ofizioan, eta Euskal Herrian ez hainbeste, Euskal Herrian, ni beti kontatzen, galdetu izan didate eta lana utziuenean zer, da nik esan, nola zer, gurasoak, asteasukoak, nola utziko, sarizuke babesa ondila da, asteasuko gurasoak izatea. Seguru zainduko zaituela naiz eta unbe galdu behar izan. Eta hemen igual ez da izan hain gogorra, baina nik leku askotan ikusi ditut poetak, lanik ez, desoreka, eta oso pobriak eta asko jundia beste mundura hain zuzen ere horregatik. Bere, azken batian, bazterketa guztiak ekonomikoak dira, Nikola uste. Eta gero, gaur daukagun gaiarekin lotuta, Leopoldoren kasuan, diru faltarekin lotzen da asunto bat oso importantea. Odolean daramala idaztea. Literatura, poesia berezeki, odolean daramala, eta uraxe dakiela uraxe dala egiten dakien bakarra, eta handik ezin duela bizi. Eta utziko diola publikatzeari, baina poeta izateari ez diola baina ere utziko, hori barruan daramalako, eta orduan ja hori gainetik kendu ezina dalako, ez? Zu jarri dezu metafora horrekin, zaldilaren metafora horrekin, zaldileak, ja, nazkatzen danean jineteekin, gainetik kentzen badaki baita ere. Eta hori, baina zerak ez Leopoldok ezen du gainetik kendu poesiaren zer hori? Erakutsi dazu, eta irakurtzen egon gara elkarrekin, sartu baino lehen, liburuan, eskuartean ekarri duzun liburuan, esaldi bat, eta esaten du, idazteari utzi aldion idazleak, idazteari utzi beharko lioke. Bai, oantxe esaten ari nahi zen honekin badu zer ikusia, ez? Hori zarak esaten zuen, idazle daniak batek, zerak izan da. Oiguatzen naiz, oiguatzen hauk, guatzen zait, baizu kalleja, erdelaz bada esaera bat ez, mas kuento que kalleja. Eta nunbait kallejak milaka liburu argitaratu zituen. Eta behin nik alako liburu txiki bat aurkitu nuen eta zan ametsen interpretazioa kallejaren arabera. Eta orduan kalleja beak itezun interpretazioa ametsena. Eta alako batean jartzezun. Ametsa egiten baldin baduzu, liburuk idatzi dituzula, edo liburuk argitaratzen, arteat asmoa dezula, horrek esan nahi du erruina zeuru. Orduan esan nahi dut, egila da, gure ofizioan, Edozein kasutan, idazten, hasierara etorri nahiko nuke, aipatu duzun bezala, Arimuturra eman eta antxe agertu genuelako, azken novela, ez da? Badirudi, badagoela jerarkia bat, eta, poesia idazten ez baduzu ere, kanpoko presio horrek ez zula inbeste axola, eta badagoela lako jerarkia bat, idazlea, ze poeta da poesia idazten duena, eta idazlea da novela idazten duena. Hori bada, presioaren beste parte bat, neurri handi baten, ala irakurtzen du edo ala interpretatzen du merkatuak. Badu zer ikusia horrekin aipatu diguzuna? Orain, aurren esan behar dut, hori beti gertatu da, eta diozu merkatua, baina azken batian dia irakurleak.
jendea joaten da eta liburuak erosten ditu. Eta alde horretatik ne ustez garaiak hobera egin dute. Ze gaur egun inorkezizu zuri aginduko zakit, alako testu arraro bat idatzi eta argitaratzea hori egin dezakezu, eta segu asko alako irakurle talde bat aurkituko duzu, esan izuke, batez ere, nik uste, Europan eta batez ere, esate baterako Frantzian. Segu asko Frantzia da, nola, esan Frantzian edon nolako liburuak argitaratzen dira, eta asko gaina arrakastasuak, baina liburu beste leku batzuetan, esate baterako, estatu batzuetan, ez da azaldu ere ez liategenak egingo. Horrezatako nik uste bi eredu oso desberdinak eta oso garbilak dira. Zuk estatu batzuetara alako ipui bat paraliterario, metaliterario bat bialtzen baldin baduzu, bueno, harrika botako zaitu, Guain, Frantzia bialtzen baldin baduzu ultra, hiper, paraliterario bat, seguru aurkituko duzula aldizkari bat, Parisen arkitarako izuna oso pozik eta bat. Osa, esan egiet, hor ere giroak eta atmosferak eta presioak nun argitaratzen den alakoa da. Kasu gehiago esango izkitzut, pixkanaka, esate badako, Rumanian, iaia, esan diatenez, novela poliziakoak bakarrik argitaratzen dira. Edo bestela pornografikoak. Polonian ekilikoak, ia, antzekoak. Maiz eta geoleku hietan, Polonian eta komunistak izan dien tokietan, beti dagoen alako kondar bat, ezaki hautsa bezala, kondarra edo gar bat, zu txiki badago beti, lehenko komunistak oendikan eusten diote, eta hoik argitaratzen dituzte liburu desberdinak eta horrela. Baina normalean, mundu gehien hartzen badeu uniberso bezala, gehienak ez bakarrik novela, baizik eta hemen ikusten dugu, bakarrik. Orain dela, guatuko aiz, orain dela 30 urte, liburu saldueren zerrendak egiten zienean, beselerrak etzian gogoan hartzen, etzian azaltzen. Hori da, arbuiatu egite zian abia puntutik, eta Planeta argitaletxea okorrez banago izan zen, protestatu zuena eta esan zuena, nola jartzen zu alako liburua, eta gurea ez dakit, El asesino de la caverna roja del oeste de Barcelona, hori saldu dugu milioika, eta orduan behartu zuten, eta orduan, esateko goazen naiz, El Paisak erabakizun ez gehiago ateatzea, liburu salduenen zerrenda. Orduan, esan nahi dut, gai honetan ere, hartu barko nuke, ze tokitan gauden, Euskal Herrian ez baterako, Euskal Herrian ere, lertxondi, ze iruditze zeiken, Euskal Herrian ze gertatzea gai hon hau da. Salduenek eta esate genian, ez erak ja rankin berean zeramagu bideok diario askoko zeratan, fikzioko zerrendan, hilen da bizi eta nilakoaren. Baina fikzioan, eta novela batekin, eta ni saiakera batekin. Eta segitzen dik astero, eta nire natxe desplazatzen saiakerara, eta antxe segitzen dut, inok ez du numait ez begiratzen, ez zeratzen, ez bezala, Euskal Herrian ere, Euskal Herrian ere, nik arazoak aipatzen ditu, arazo dramatikoa dieni, baina arazoa dira, hemen ere oso estua da, bidea, hemen oso estua da, hemen estandarretik atera ezkero, irakurleen kopuru urrituz eta eta azkenean laukatu dira, zure irakurleak alako gauza berezi bat egiten baldin baduzu. Horren, esan nahi dut, tamainak ere, jende kopuruak ere eragina du literaturan alde horretatik. Zatik, zuk esan dezakezu, nik eitizkiat poemak alderantziz. Eta esatei bate, Sevillan bazeok, zatik, noski, erderaz irakortzeuenak, ez da gizan bat izan daitezken, hainbeste milioi, Euskal Herrian, euneko berarekin badira laukatu, hori da, eta orduan gauza asko,
ezin diagorre atera. Bai, eta gero gainera gure sistema literario haindek laburra. Alde guztietatik irakurleen aldetik, ugarien izango dek idazleen aldetik. Baina hain laburra alde guztietatik, ez? Eta horren funtzionamendua oso epe ez luzeegian edo aldatzen da edo horrek ezin du zerak egin aurrera egin. Eta defizit handiak daude, irakurlegoa arei buruzko azterketa serio bat egin gabe dago. Eta zerak irakurketa eta erosketa berezi gabe dago. Durango fenomenoko zerak. Ez da paraleloa irakurketarekin, nik uste dut. Eta hori bezala hainbat eta hainbat gauza daude, baina nik uste dut horiek eraman beharko ditugula gurea euskararen beraren izaeraren gatikan ez, baina komplikatua daukagu, eta komplikatua izaten segituko dugu. Gertatzen dena da, onartu egin behar dugula, gure funtzionamentuak ezin duela izan, industria moduan, ezin duela izan, zerak industria espainolak bezala, gaztelaniazkoak bezala. Ez dalako posible. Baina krisiarekin uste dut konturatzen hasi ginela horretaz. Nik hor, erabat gaia ondo tajutzeko esango nuke alde batea euskaraz idaztiak ne ustez lehen aipatu bezala estutu egiten du bidea. Eta esaterako guk Bilbon gure gaztetan hemen egin genuena izan zen salbuespen bat, hain zuzen agian Bilboko girotxo batian, gizartetxo batian, hor lekuak geneukalako eta hola. Eta estutu egiten du, baina bestaldea ez daztu behar, euskaraz idazteak balio hoi Kafkaren irakurketa batetik datorkit, esateko Kafkak mirestu egiten du Kafkak edo inbidia dio Kafkak jidisen idazten duten laguneiz, esaten du jidisak, literatura horrek idatzi orduko hartzen duela balio politiko bat, eta ze zoragarria da hori, ze gizarte badauka, eta orduan baita ere egia da, euskaraz, izugarrizko zoriona dara, ne ustez, gure hizkuntzak gizarteak ala onartu duelako edo ala nahi duelako dauka benetan indar politiko handia, eta ez dut inolako bromarik egina, ene iruditzen zait zoragarria. Esan nahi dut indar politikoa eta adibide batekin eta horrekin bukatzen dut. Hoanera ez da bat urte, atean nun Etiopia izeneko poema liburu bat. Euskaraz atera izan ezpanu, atera izan banu Zamoran, Claudio Rodríguezekin, edo Leopoldo Maria Prerokin Madrid, liburu horrek, eguiko zeion bi irakurle, hiru irakurle, eukiko zuen, parienteak, launak, etxekuak, lehenguzu txiki batzuk eta horrela. Baina ez zuen izango, seguruna, ze gertatu zen, hizkuntza horretan, hizkuntza hori, Bilboko gizartean eta Euskal Herriko gizartean oso maitatu bazala, eta ordu ni bezala beste asko zeudela sartuta hor. Eta esate baterako, aipatu barra daukat, Ruper Ordorika kasu horretan. Eta orduan Ruper Ordorikak hartu zituen nire poemoiek eta kantu bihurtu zituen. Eta gaur egun, oraindikan ere, kantu entzuten dira. Beraz, iraundute 40 urte. Hori, ez Sevillako, ez Zamorako, ez Parisko, ez inori etzaio gertatzen. Oso zaila da, gehienak erraustu egiten ditu denborako. Hemen egiten da, askotan estandarago, novela batzuk, pui batzuk, baina egiten denak sekulako indarra du denboran. Eta hori da, zea bat ezela, ez dakit, zerua juten naizenen urrengoan galdetuko dut zergatik, benetako suerte handi bada jainkoek eman digutela. Utziazue... Bakatu nizu momentu batean, zerak Kafkaren eta jidisaren kontu horrekin beste zera bat anekdota bat oso politan Norma Manea zerak erromaniarrak kontatzen duena
bere novelan Hooliganen itzuleran. Ez dik aipatzen nor den novelagile estatu batuarra. Baina oso ezaguna eta eta ez dik jartzen, pentsatzen dira propio ez duela jartzen ematen bere izena. Eta batean daude, festa batean daude, eta hurbiltzen zaio, estatu batuar hori, eta nola, eta elkar ezagutzen dute, eta aurretik ere ezagunak dira nunbait, eta hitz egin izan dute literatura errumaniaraz, eta berak segitzen duela errumaniaraz idazten han estatu batuetan. Eta horrela, idazle estatu batuak esaten omen dio. Bueno, bai, nik arrakasta eta nik milaka eta milaka liburu edo milioika liburu salduak eta izak hori dana. Baina, klar, ni nire ofizio honetan daukat hizkuntza bat ez dana bihotza. Nolabait lingua franca bat bihurtuta dago eta ez dago zer egin hizkuntzarekin eta zer egin sortzaile moduan. Kontatzeko orduan, bai, baina hizkuntza bera, oso lanik ez diola ematen. Eta zuri lan ematen dizu, hizkuntzaren egoerak, hizkuntzaren beti ere pendiente egon beharrak eta sufritu beharrak hizkuntzaren egoera, eta zuk hizkuntza bizi egiten dezu. Eta erantzten du idazle horrek erantzten du. Zuk hizkuntza bat daukazu. Ne usteet ulertzen dala eta Kafkak ere gehiagodik beste bizi hori, estatu batuarraren bizioa gehiago bestea baino. Baina Jiddischek hizkuntza bat dute. Berehala hitza emango dizuet, nahi izan eskero, galdera edo egin nahi izan eskero, zeia ari gara azken txanpa hartzekotan edo, eta orain ja zuen txanda izango da, baina utzia zue parentesi artean, aipu pertsonala egitea, aipatu duzu balio politikoa duela lan horrek, eta ni Neroni, hori kazetari batek ez du sekula egin behar hori, barkatu jazue, protagonista jarri gizean, baina ni Neroni, Euskalduna naiz, Bernardo Atxagak Etiopia idatzi zuelako eta Ruper Ordorika kantatu egin zuelako. Erdalduna. Eta ni berri saldu nuen, orduan arduradun neon, argitaletxe hartako irakurle, eta saldu nuen hori argitaratzeko modua, esanaz, poemak, bai poema, baina hile ipuina dituk. Beitu, eskerrik asko, bi hoi, Ruperri ere, noizbait esan izan diot, holaxe izan nuelako nik, jauzi hori egiteko behar nuen motivazioa, ua ulertu eta bizi nahiak. Aitortu beharra daukat aurrena musika izan zela, beraz, badu Ruperrek horretan beak harrapatu ninun, eta olerki horiek, hitz esitz, xetuz, ulertzeko, ikasi nuen euskera, beraz, bai, badu balio bat, handia. Horrek nara mani, beti lelo berberak eta hola, nahi patuko ideia bat, pixka gora berak eta noski ez gure aldarteare zertan pensatzen dugun alakoa izaten da, ez da beti berdina izaten eta bar, baina uste dut hola, egila dela, hemen euskaraz idazten dugunok daukagula alako ahalmen handi bat, alako launtza handi bat, alako babes handi bat, geho noski arazoa emate izkiguna, presio moduan eta bar, baina nik onartzen dut, abia puntiko hori. Baita ere, aldi berian pentsatzen dut, maitasun hori askotan, txorakeri bat, pixka bat da platonikoa, zatik hemen lehen aipatu dugu, nola Pierre Saintziar ez da inon ageri, Jon Etxaide inor ez dagoatzen inor Etxaiderekin, eta hola esango nituzke liburu zerrenda on asko, eta uste benetan arazo handina gaur egun, ez dala inbeste hori ze sortzen da, ze produkzio dagoen, baizik eta eginda dagoen, hori da pixkat berrirore irudiura, hor maletetan dagoena, hori zergatik ez dan erabiltzen. Eta nik, benetan, horrekin kezka handia daukat. Irakurtzen dut testu bat, eta esan dut, testu, zakit, zizten du, txuen pixka bat, kapok, enez guatzen, zizten edu, Urrutia, ez? Urrutia kapo, atera du novela bat,
ju, olako izena duena, eta bar. Oso novela polita da, novela txiki bat, oso polita da, eta bar. Eta ni pensatzen dut, zergatik ezote da novela gureak bezala, hori ere alako eskolatan, alako zean erakurtzen. Uste banaketa, hori da, ez tala, hori da, maitasuna dela pixkat hori, platonikoa, ez du gizarteak hori gauzatzen eguneroko bizitzan, ez pixkat hori da nire kezka. Esan dakoa, esku altxatu, uste dut erraz, bitu, mikrofonoa badugu, parte hartu nahi baldin baduzue, galdera egin, beste zerbait erantzi, eta nahi ez baduzue, nik badut soka luzea, nahiz eta ez badaur. Apa, bai, arratsaldeon, eskerrik asko emandako iradokizunen gaitik, hiruroi. Eta galdera da pizkat, pasadan astean Arkaitzkanorekin egin genuen hemen Bilbon tertulia literario txiki bat, azkenengo, Fakirraren ahotsari buruz, ez da azkenengo liburua, baina eta berak, aipatzen zen, ez bakarrik idazle, baizik eta musikarien egoera kaskarrak ere askotan ondorioak izan ditzakela, egoera kaskarra ekonomikoa esan nahi nuen, ondorioak izan ditzakela gero beste erabakietan eta gizarteari begira daukaten irudian, ez? Dinot, horren sakontzeko pizkat hildo horretan, ez? Nik esango dizut, zeu asko egin ezin daiteken zerbait, soluziotzat. Kalkulo oso horreza egiten dut, batez ere esaten dut, Bilbon, beti guatzen naiz, hemen ekonomia ikasi nean, zehaz ikasi barkoa. Orduan ekonomia, nik esaten dut, zenbat diru botatzen da herri honetan harrika, alegia. Esaten dut, zenbat diru joaten da alkimiaren kontrakoa eginez. Alkimiaren kontrakoa da urria hautsa bihurtzea. Izketa nahi naiz, behar ez diren, ezertarako ez dian, inorentzat ez dian, itzulpenei buruz. Itzulpen administratiboak, eta bar. Eta esango dut, egin ezin daitekena, ze ez dauganik indar politikorik, izango banu, unuzio, hartu nun erabakia. Zema diru joaten da, bakarrik Euskal Herriko eraikin bakar batian. Jazut esango, lau edo bost eraikinetan, hain naiz Euskal Jaurlaritzan, Euskal Jaurlaritzaren eraikinean, Aldundiaren eraikinean, zenbat diru joaten da urliak sandiari, bertan bilak lanian nahi diala, hoien elkarrar itzulpenak egiten, eta bar, eta bar. Inoako ez dianak, hautsetak kondenatuta daudenak. Orduan, hauts zaiz eta hauts bihurtuko aiz. Bueno, urri aiz, baina hauts bihurtuko aiz. Orduan, ne ustez, zure galderaren zateko, zuzenen aritzateke aurrekontu berezi batzuk eskatzia, ne ustez. Baita euskal kulturaren barruan ere. Eta euskal kulturaren barruan aztertzia, eta horretarako egon barko luke gogoeta bat, eta bar, nun jarri dezakegun, ekonomian ala esaten da, ez, bitartekoak urriak dira eta helburuak dira infinitua. Bueno, bitarteko urriak nun jarri. Zema diru izango sortuko litzateke, hoi besteik ezpagenu egingo. Beti hain ez eskatzen da bukatuet, Eta gaur honik datua badauzkat. Gertatzean ezin ditu dala esan, esango banitu, jakin ingo litzateke norke bandizkia. Eta orduan, espia batek, alegia. Eta orduan, jakin unian, eta gaina ez dira kalkuluak paperetan daudenak, dira oso kalkulu soilak, hainbeste jende, hainbeste itzulpen, hainbeste zehar, eta bar. Eta daukat nire eskutan, zea bat, ze kostatu zen, lan bat, argitaratu ez dana, Euskaldun batek egin zuena, Euskarazko omenden departamentu batean, ez da hizkuntzanean, igual da hizkuntzanean. Eta zenbat diru joan zen hor, eta zeko esatez du, bueno, hola botatzen marrika, nola bizikoa betxian arpegioak saiatzen nahi dana, oso zaila da, ez?
edo ez dakit, eta ez dut esaten bakarrikan sortzaileak, esate baita ere, eragile kulturalak, antolatzaileak, kazetariak, ez dakit, argitaletxe laguntzeko jendea, eta hola, ez, eta nik uste dut hor da, hola, hemengo kinka hor da, ne ustetan. Ni nire bizitza guztian behin eskatu dut beka bat, eta beka ura gabe beka ura izan ez banu, zerak otxopetxe gaur etzan kalean izango. Madrileko kultur ministeritzak eman zidan, eta lehen da biziko aldiz. Orain bigarrena ja jubilatuta nagoelako. Baina lehen da biziko aldiz, nire denboraren disponibilitate osoa novela bat idazteko izan nuen urte beteko epean. Eta gero, liburuak denbora gehiago eraman zidan, baina urte bete bintzat ja trinkotzeko novela eta ja zera posible zen. Ez dago beken sistema bat, jende gazteari zeratzeko, laguntzeko. Imaginatu ezazue lau idazle, ez bakarrekan novela gintzan, poesian eta bar, nezerak 6-8 hilebeteko, urte beteko beka, eta beka horiek ez dira hainbesterainoko soldata bat, urte beteko zerake soldata bat, ez da hainbesterainoko, eta normalen gainera bekak ez dira hainbesterainoko izaten. Baina, horrelako sistema pentsatuta beti ere, sorkuntzaren beharretan. Zer gertatzen da? Orduan gertatzen dena da, jendeak ezin duela behar bezala bere denbora eskaini idaztera. Eta orduan egin behar dituela nolabait lanak, hortxe, subsidiarioak, hemen eta bestean da eta bestean, eta bateko zerak izango da gidoilari moduan, beste horrengo baten izango dela, ez dakiz zein laguntzen, eta horrengo batean eskolatik eskola klase batzuk ematen, da horrek suposatzen du eskola batea juteak egun osoko lana dela, bidaietan, eta bar, eta orduan horrek nola dezentratzen duen, idazle bat, idazteko garaian. Horienak dira ABC-a. Bueno, baina nunbait ABC-a ikastea oso zaila da kultur ardura dutenen kasuan. Eta uste dut oso. Eta ari naiz aipatzen oso kontu txiki bat, baina iruditzen zedalako ilustratzen duela gure egoera zein dan. Eta lastima da gero, ikusten dituzu, puntako idazle batzu diranak, eta tiraka, auskalon nola bizitza aurreateraz, Arkaitzkan noren kasuan, Arkaitzkano aipatzen zenuen. Eta, bueno, eta alatak ustez ere, iraun iten dugu. Eta, datu bat, aurten gertatu da mirari bat, zerak Gipuzkoan. 18 urte okerrezpanago, darama, dabadi, zerak sariak ematen ari dela diputazio forala. Eta ez dago, zeratan, estatutuetan, baina erabakita zeukaten ez ematea sari hori idazlei. Saritikan, eragire kulturalak, eta ez dakizer, dabakizer, geratzen dizean idazleak ezarak. Tenik aurten sekulako post hartu dut, Arantxa Urrete Bezkaiari emantziolako hori. Eta arrazoia da, idazleak badutela bere bidea. Beti saritu dira, normalean, saritu dira, euskeraren alde egiten dutenak bere ordu libreetan. Eta oso ondo, txalogarria da. Baina babarrunak ziurtatuta eduki, eta gero, zerak euskararen alde jadun diranak. Eta niri beti egin zait ulertezina irizpide hori. Zerak, nik uste dut, idazleok egiten dugula, behintzat gure aportazio bat euskararen aldekoa, zerak pixka gehiago, begirune gehiago erakunden aldetik izateko merezimendu bat badaukagula. Euskararen aldeko horretan. Eta da badi saria da, euskararen aldeko ahalegina saritzeko. Ez dut zaten horrekin idazleek jaso behar dutenekan, inundikan ere. Baizik, 18 urte pasabiar idazle batek sari hori jasotzeko. Ez dakit norbaitek beste galderaren? Zarrena, historian nik uste ala izan dela. Hori da, ez zigarria,
Euskal Herriko kontu bakarriz bariz, orduan, agian esperantzan bat izango genuke, baina ez dakit. Oendik baina, aritu naiz, gonkurtan alako egunkari bat irakurtzen, eta benetan etxigarria da, zer naiz eta beak etxonekoak izan, eta 300 liburu saltzen dituzte, eta gero zoritxarrez junberra daukate, printzes eta printzes betetako festetara, ja handikan zehozeatea zegoen, eta imaginatzen zuen bizitza, printzes eta printziak, aldamenean dituzula, ala egin behar zuten, bakarrikan eroe batzu Berlen eta hauek bizizialako aiziak egin bizizian, eta alkohol pixkatekin, haiek, bai, baina normalean ala da, eta nahi ezagit, estatu batuetan esan diate gehienak, idazle gehienak irakasle eta direla unibertsitatean, eta beraz, handu nik uste zaila dola kontu gau. Amaitu beharra dugu, baina erantzun bana, nahi nuke zuen aldetik, gaurko nola egiteko ari muturra, azken lan hori izan, eta entzun dugu jardina, hasi zara geranioarekin, eta jardine osua ere zapaldu dugu enutzkero. Baina amaitzeko galdera zuzena da, naiz da testuingurua behar duen, Truman Capotek emana testuingurua, Music for Chameleons bilduman, 6 ipuin labur eta alegiazko 6 elkarrizketa ematen ditu. Eta sarrera gisakoan ondokoa dio. Hasieran divertigarria izan zen, baina berehala beste zerbait bihurtu zen, zerbait mingarri. Hasi eta oso denbora gutxira ohartu bainintzen, alde handia dagoela ongi idaztea eta gaizki idaztearen artean. Eta geroago hartu nintzen gainera, ongi idaztea eta artea egitearen arteko aldea are handiagoa dela. Eta nire zoritxarrerako jakin nuen ezinezko langintza horretara kateatuta nengoela bizitza osorako. Eta orain galdera. Aukera izan ezkero, zuek ere berriro kateatuko zinatekete? Ezinezko langintza horretara? Pintore batek esan zundanik errepikatuko dut, ez nindoani argilaren bila bezek eta iluntasunetik iez. Alegia denopak izu hau, ez eta asko errepikatuko, eta lertxotik ondo asko daki, Gipuzko hortan, eta gure destinua, gure patua zan aurrezki kutsa batean lan egitea. Eta nahi horrekin eman ziaten segula olatan, bizizan. Orduan esan nahi dut, handikan igez, bazer nahi. Eta idaztean eretzako izan zen, benetan beste bizimodu bat egiteko aukera bat, ez? Eta lortu dut, hori, ja, 77 urte, eta ez du sekula aurrezik kutsan lan egin. Esan nahi dut honekin, azkenian bizimodu bat hartzen dala. Eta hori Kafkaik aipatu dugu, eta hemen ere berriro. Bizimodu bat hartzen zu, eta alako batean ez dago itzulbidei. Ez dago itzulbidei. Zu hasi idazten, sartu zara, eta ez dakizu beste ezer egiten, beste ez dakizu bizitzen bestela, eta orduan ez dago itzulbideik, eta orduan aukera bakarra, pero zaldikarrera hau da segitu inbar duzu, naiz eta hemen ezer ez ikusi aldamenetan segitu inbar duzu aurrea, eta alako batean norbaitek ez ditu maizu, bueno, nahi guain esan diaten bezala, ze irabazu Donostiko champion, ez dakiz eman dizute, bueno, orduan horrekin, alegina, arnaz hartzen dezut horrela, baina uste benetan, nik ala pensatzen dut, nik enun beste zer egiteko, ez goi eta gozazu gorrotu nitun, ikasi nun nahi ez nuna, kolegioan ikasi nun nahi ez nuna, azterketa, mila azterketa egin nitun, nahi ez nitunak, pasen nitun milaka ordu, ez dakit baina, eunka ordu teoria mikroekonomikoa ikasten, gorrota garrera, denbora alperrik altzea. Eta orduan alako batean, idazera hasi eta ipui bat atean unean, pensatu nuen, hau paotxa duk, hau zora garria du. Bai, gure zerak aitatzen du, irakurri duzun testu hortan, gero, ze alde da ondo idaztetik artea egitena. Eta kuriosoa da, zerak artistak
ez gera idazleak. Zerak badira, pintoreak artista dira, musikariak artistak dira, eskultoreak artista dira, baina idazleak ez. Izatekotan ere artista gehiago ditzen zaio poetari. Edo poeta ja esatea da artearen maila. Eta behar bada egia da baita ere, zeratan generoka joaten baldin bagera, baita ere, neri ala iruditzen zaite zerak generorik artistikoena, genero literarioen artean, dudarik ez daukat poesia dagoela. Eta orduan, horrek esan nahi du, ni ez nahi zera jatuko, hortara ez dudalako nik poesiarik argitaratu sekula. Baina hau dana esan da gero, nik egiten dakidan apurra, ondo edo gaizki egiten dakidan apurra, eta nolabait nik nire burua gehienat identifikatzen dudan zeregina mundu hontan, horixe da. Eta nik beste zerbait nahiko banu izango litzateke, halako satisfazio berdintxu emango lidakeena, adibidez, pintura asko gustatzen zait pintura, baina oso txarra naiz pintatzen, ez dut asmatzen, orduan izango litzateke pintorea asko txarragoa idazlea naizena baino. Eta orduan hortarako nahiago urrengo reenkarnazioan baitere idazle izatea. Asko eskertzen dizuegu egiten, lagundu diguzuen bide honetan bideide izana, ezta? Seguru nago, irakurle modura ere ibili garela, zuek idazle modura egiten dituzuen bide horietan barna, gure aletxoa edo jarriz. Jardina aipatu duzu geranioa, jardina ere zabaldu dugu, eta orain, bakoitzak bilduko du. Jardinean bezala ez, baina bai baratzean uzta. Eta seguru nago uzta emankorra izan dela. Eta lortu dugu gainera garaiz bukatzea, egin beharrez den galdera, egin gabe, beraz, primeran. Mila esker, bioi, eta txalo eginez agurtuko ditugu. Zuri eskarrik asko. Beti oso ondo ematen duzu. Eskarrik asko. Ordu nahi adikin, ordei? Ze pena da nahi adikin.